Marka bakoitzak bere tokia du merkatuan, batzuk luxuzko merkatuan ere bai. Eta hortaz, badaki zerbait, Joanes Matietek, Basque Luxury aldizkariko kidea da bera. Arratsaldeon, Joanes. Kaixo, arratsaldeon. Urakoroar izan ohi du tokia zuen aldizkarian, bada luxuzko produktua? Bai da luxuzko produktua, begira guk duela 3 urte, aldizkaritik aparte, zerbitzu berri bat atera genuen, Basque Luxury Travel Service deitzen dena, eta da, garraio bat, bai bertakoentzat eta bai kanpotarrentzat, Euskal Herrian zehar ibiltzeko luxuzko autoetan. Eta zerbitzu hori atera genuenean, behar bat ikusi genuen, eta nahi bat ere bai, jendea garraioan dijoan bitartean, Euskal Herriari euskal produktuak dastatzeko. Eta hor ikusi genuen beharra ere bai, ur botilak autoetan jartzeko. Eta hor sortu genuen Basque Luxury Water deitu diogun ur botilenak. Ura izatea hutsa, luxua badela onartuta, ze ezaugarri dituzuen bezeroi eskaini ohi diezuen Basque Luxury Water honek? Begira, bai genekiogun euskal ura izan bertzela, hori argi geneukan, eta, luxury horrekin ere bai balorean jarri nahi izan genuen urak daukan garrantzia. Kasu honetan guk altzolarekin egiten dugulan, botilin hauek sortzeko, eta gustatzen zaiguna zen, ur honek, altzolako ur honek, Europako ur ekilibratuena da, eta gustu aldetik asko gustatzen zitzaigun. Eta hortaz aparte ere bai da, urak atzetik daukan historia, ez? Gure bezeroei kontatu diezaiokegun historia badala. Kasu honetan, guk erabiltzen dugun ura, Iturburitik hartutako ura da, duela 25 urte Izarraitz mendian eroritako euriaren ura. Eta, gustatzen zaigu ere bai, historia hori kontatzea. Mundu guztiko luxuzko merkatuaren berri ere izan ohi duzu zuek, ez? Zeintzuk dira luxuzko ur nagusienak? Egia esan denetari dago, eta bai deskribatuko nituzke agian bi joera, ez? Alde batetik dira, ur kalitatean fijatzen diren enpresak edo bezeroak badaude, ur kalitate honekoa nahi dutenak edo gustu aldetik gustukoa duten ura hartzen dutenak, eta beste batzuk zuzenean botillaren itxurari begiratzen diotenak. Ez, denetari dago, egia esan botila zoragarria daude merkatuan, adibidez Antipodes, Zelanda berrikoa, 5 euro inguru balio dituena, beste batzuk, Bling HBO, estatu batuetakoa, horria prezioak igotzen dira, 30-400 euro bitartekoa dira, botila, Swarovski kristalekin egina daudelako, eta hortik prezioak igotzen dira, 50.000 eurotaraino. 50.000? Bai, botella batentzat, bai. Baina hori ze izaten da botillarengatik gehiago, ez? Orain Swarovskiak aipatu dituzu, horrelako ezaugarriak dituelako edo ura bera? Ez, kasu honetan bai da botellaren itxuragatik. Azkenean, botella batzuk famatuak egiten dira, eta asko, adibidez pelikuletan ikusten dalako, adibidez Bosch Noruegako marka, pila bat pelikuletan agertu da, diseinu oso polita dauka, Neil Craftek sortu zuen, Neil Craft izan zen Calvin Kleineko zuzendari kreatiboa. Eta, horregatik oso popularra egin da. Baina, bestalde... hori da luzeska dena, ez? Eta tapa zilar kolorekoa duena? Hori da. Baina, bestalde, esan bezala, badago ere bai jendea, barrukoa edo urari ematen diona garrantzia, ez? Eta hor bai popularizatu da asko Fijiko ura. Egia da. Fijiko urak, eta hori ere, famatu asko ikusten dira, Fijiko ur botilekin. Kasu horretan, Fijiko urak daukan berezitasuna da, Fiji irlak kontinentetik oso urrun daude. Eta orduan, bertan dagoen kontaminazioa oso baxua da. Eta hori, eta aparte, bertan dauden arroka formazioak volkanikoa diren, ez eta urak daukan guztua ere oso berezia da. Eta ez da oso garestia, 5 euro balio ditu, baina bai da egia asko gustatzen den ura dela. Entzun dugu ere, Tibeten hasi nahi dutela ura saltzen? Bai, Tibeten, de hecho, hasi dira. Orain hasi dira baimenak ematen ura bertako izotza ur bihurtuta enbotellatzeko.
eta, bueno, esan atentzioa ditu enpresa askorena. Azkenean da, Everesteko ura edo Everest inguruko izotzaren ura edateko aukera. Baina badaude ere bai, adibidez nik esango nuke estrabaganteagoak. Noruegan, adibidez, Norvegian badago enpresa Valbaroi deitzen dana, eta beraiek iparpoloko izotza ur bihurtuta saltzen dute. Horren prezioa €70 inguru da, beraiek bai esaten dute eta hori argi uzten dute, beraiek ez zijoazela iparpoloraino eta izotzan ez dute mozten, egiten dutena da, itxeron iceberg bat sortu arte, hau da izotza despegatu arte iparpolotik, eta gero itxasuntzian eramaten dute Norvegiaraino 1000 kilometro inguru daudela, bertan urtu, enbotellatu eta saldu egiten dute. Aizu Joanes, duela urte batzuk nahikoa zabaldu zen gure inguruko jatetxe batzuetan, luxuzko jatetxetan noski, ur karta berezia izateko joera. Joera hori mantentzen da edo desagertu da? Desagertu nuke esango, bai da egin dana gutxitu. Gero eta joera handiagoa dago, kartan burritzago bat izatea, nik uste ondo dagoela, hiruzpalau ur mota ezberdin izatea, batez ere gasdunak eta gasgabeak, jendearen gustuetara adaptatzeko. Baina batez ere nik ere uste garrantzitsua dela bertako ura ezagutaraztea. Eta horren inguruan ere bai, orain bai dago tendentzia edo joera handia iturriko ura filtratzeko eta hori pitxer batean zerbitzatzeko. Da nik uste hori oso garrantzitsua dela, ur botellak ere kontaminatu egiten dutelako, eta bertan daukagun altxor badalako ura. Joanes Matie Basque Luxury aldizkarikoa, mila esker munduko beste ur batzuen berri ekartzeagatik, uraren mundu egunean, argi utziz, ura izatea bera horretan dela luxua. Eskerrik asko zuei, beste arte.